nola idatzi aldudan PDF baten gainean. Orduan, topatuko dut Master PDF programa. Eta zabaldu egingo dut. Zabaltzen dudanean, Open dokumenten gainean klikatu behar dut, eta hor badaukat zuzentzeko PDF bat. Hau adibidez, abeko azterketa bat da. Eta erabiliko dudana da insert honetako aukerak. Adibidez, hasiko nahi zuzentzen. Gaur egun, gure egunerokoan euskaldunak euskera. Hori, ez gustatu asko hori ortografia akatsa delako, eta hor elipsi bat markatuko dut. Gutxiago erabiltzen dugu gure sozietatean, sozietatea baino egokiago litzateke beste hitz bat. Orduan, azpimarratuta utziko diot. Zoritxarrez, jendeak ez dute. Hor ikusten dut ja, komustadura akatz bat daukagula. Eta hori, adibidez, ikasleari markatu egin nahi diot. Eta horrela jarraituko dut testua zuzentzen. Gero, marra erabili elipsia edo adibidez, bestelako rektanguloa egitea adibidez, hori ja ikasleekin adostu beharreko zuzentze metodoa izango da. Bukatzeko, ezaztu gordetzea. Seifaz edo gorde honela, euskeraz edo, eta aldatuko dut. Zuzenduta jarriko dut adibidez, eta safe edo gorde. Eta listo.